euskara normalizatu behar dugula, euskara berreskuratzen ari garela. Guk Euskal Herri euskalduna lortu nahi dugu. Nahi dugu Euskal Herria berriro izatea euskalduna. Zer esan nahi du horrek? Bueno, gure ustez esan nahi du Euskal Herri horretako hiztunak eleanitzak izango direla, eta gizarteak nagusiki euskaraz funtzionatuko du. Biez, Katalunia bezala. Beti aipatzen da Azpeitia, ere du modura, oso herri euskalduna delako, nahiz eta izango duen zara hobetu. Emagun, Euskal Herriko herririk euskaldunena dela, ez? Bueno, gu geu oraintxe bertan sinatuko genuke Euskal Herri osoko egoera izango balitz Azpeitiko egoera. Euskaraz nagusiki bizi den herri bat, eta herritar guztiak, elebidunak, bakoitzak erabakitzen du, ze hizkuntzatan bizi. Hori, gure ustez, argitu beharreko mitoetako bat. Eta beste mito bat izan daiteke, konponbide hau da, salto hau jakitetik erabiltzerako salto hau, berez, etorriko. Eta euskararen normalizazio prozesua, berez, etorriko. Bueno, guk uste dugu hori ez dela, berda? Guk uste dugu soziolinguistikan ere, azterketa edo analizi triunfalistak arriskutsuak direla, batez ere faltsuak direnean. Datu objektiboa da euskara, EAen behintzat, lehen baino beto dagoela. Inoiz baino beto nahi dagoela. Baina bi datu emango izkizuet. Lehenengoa, 2008an Eusko Jaurlaritzaren laugarren inkesta soziolinguistikoa aztertu ostean, kontseiluak ondorio hauek atera zituen. Iparraldean euskara galbidean dago, Nafarroan erritmo honetan jarraituz gero, Nafarroa euskalduna izateko beharko ditu 834 urte. Eta euskararen normalizazio osoa lortzeko Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban beharko ditu 175 urte. Eta bigarren datua, UNESCOk 2009an 3. argitaratu zuen arriskuan diren munduko hizkuntzen atlasa. UNESCO, anuncian behin ateratzen duelako zirkapen bat, futbolean bezala, ez, nortzuk pasako diren horrengo ligara, edo Champions ligara, ez, horiek pasako diren horrengo mendera, eta nortzuk inongo diren beko mailara, edo nortzuk desagertuko diren. Arrisku mailaren arabera, lau multzo egiten ditu UNESCO. Egoera kritikoan daudenak, arrisku handian daudenak, arriskuan daudenak, eta egoera ahulean daudenak. Beti ere, lau maila horiek, arrisku maila dira. Azken multzo horretan, sartu du UNESCO euskara. Da, egoera ahulean daudenak, arrisku mailen badu. Guk uste dugu euskaren normalizazioa ez dela berez etorriko. Eta guk uste dugu euskara blindatu egin behar dela. Uste dugu euskara politikaren zentroan jarri behar dela, eta alderdikerietatik urrundu egin behar dugu. Euskaldunok ezin dugu jarraitu hauteskunde, kezkatuta eta beldurrez hurrengo gobernuaren kolorearen men. Ezin dugu onartu, orain eskubide aukera eta laguntza batzuk izatea. Adibidez, euskara ikasteko diru laguntzak izatea orain, edo tailer bat euskaraz egin aldu dala nire auzoan, edo dendetan euskaraz egiteko eskubidea dudala, orain ez, eta biharrez, hemen bai, hor ez, eta hori. Horrein arteko hizkuntza politikekin ez daukagu bermatuta euskararen berreskuratzea. Eta inoiz lortzekotan, urte gehiegi beharko lirateke lortzeko. Hizkuntza politika integrala behar dugu, askoz ausartagoa eta eraginkorragoa. Gauza gehiago egin behar ditugu, hobeto egin behar ditugu, eta azkarrago egin behar ditugu. Eta puntunia mailen emateko, guk uste dugu aldaketa sakonak behar ditugula, alde batetik, hezkuntza sistemaren fase eta esparru guztietan, belaunaldi berriak euskaldunak izateko, aldaketa sakonak behar ditugula administrazioan, nagusiki euskaraz funtzionatzeko, aldaketa sakonak behar ditugula alor sozioekonomikoan, bi eraginkorrak jarri behar direla hori euskalduntzeko, aldaketa sakonak behar ditugula gizartearen alor guztietan euskara zertatzeko,
adibidez, aisiatian, kirolan, edabideetan, kulturan, eta horietan euskara hutsezko jarduerak eskaini behar ditugu, eta aldaketa sakonak behar ditugu euskara prestigiatzeko eta erreferente izateko. Komunikabideetan, gazteen esparruetan, eta. Hori da lehenengo puntua. Bigarren puntuak, dino gutxi erabiltzen dugu, eta igandean bertan egon ginen prestatzen azalpen hau, eta ibili ginen hori interneten, eta aurkitu genuen orain dela oso gutxi egindako txosten bat, ikerketa bat, administrazioak enkargatutakoa, enpresa batek egindakoa. Eta bat arraituta geratu ginen, galderen artean, olakoak agertzen zirelako, ez? Galderak inkestetan gero erantzuna jasotzeko eta horiek aztertzeko. Euskara zergatik ez da erabiltzen? Edo, zergatik erabiltzen dute euskaldunek hain gutxi euskara? Eta guapur bat, arraituta geratu ginen. Gure ustez, txarto planteatutako galdera horietan, afirmazio tendentziosoak daude, okerreko oinarrietatik abiatzen dira. Abiatzen da oinarri batzuetatik euskara ez da erabiltzen. Edo euskaldunok oso gutxi erabiltzen dugu euskara. Edo hori aldatzea gure esku baino ez da. Eta ia zemen egon nintzen, eta azaldu nuen, beti azaltzen dut, nire asko guztaren zain, baina zinbestekoa dela gaur egun hori ezagutzea. Eta hemen azaldu nuen, orain azalduko dizuela. Dute zaretela iazko berbera, orduan azalduko dizuela. Galdera, da gutxi erabiltzen da euskara? Ez dugu aztu behar gutxi, asko, handi, txiki kontzeptu horiek, beti daukatela zentzua, beste zerbaitekin konparatuzke, horiek sortez daukate inolako zentzurik ez. Bueno, azken datuen arabera, Euskal Herriko kaleetan egiten da kale neurketa bat, jakiteko kalean zenbat erabiltzen den euskara. Euskal Herriko kaleetan gertatzen diren 100 elkarrizketetatik 15 euskaraz dira. Hori asko da, gutxi da, baina asko da gutxi hori zeren arabera. Komunikabideetan, askotan, olakoak entzuten ditugu. El 30% de los vascos sabe euskera, sin embargo, tan solo lo habla el 15%. Está claro que no aman demasiado su lengua. Bai, hori da. Eta badu bezali bat hor tabernetan eta perratinetan, aspaldi agertzen den. Ez hizkuntza bat ez da galtzen ez dakienak ikasten ez duelako, dakienak erabiltzen ez duelako baiz. Bueno, horren da 27 urte, Txillardegi deituriko hizkuntzalari, idazle, politikari famatua etorri zitzaigun, liburu bat aurkeztu zigun, eredu matematikoa, edo formula matematikoa, edo soziolinguistika matematikoa, eta gauzak argi ikusi zizkigun, ez? Eta hori da planteatuko dizuetan esperimentu, ez? Goera honetan, etxe batean 4 lagun bizi dira, hori ikusten dituz, Andoni, Beñat, Cecilia eta David. Izukideak dira, eta urteak emango dituz elkarrekin bizitzen. Lehenengo 3, Andoni, Beñat eta Cecilia, ikusten duzue beltz ez idatzita daudela, euskaldunak dira, elebidunak. Bakit euskaraz eta gaztelaniaz. David ez, Davidek gaztelaniaz besterik ez da. Hau da, monolingüea da edo elebaka da. Lehen galdera oso erraza da. Etxe honetan euskararen ezagutza zenbatekoa da. Ze portzentaje. Horreza, ez? Bueno, azmartu duzu, euskararen ezagutza maila etxe honetan da 75%, ez? Baina orain bigarren galdera, apur bat zailagoa. Etxe honetan gehienez ere zenbat erabili alda euskara? Zein da portzentaje maksimoa? 75%? 100%? Etxe honetan egon diren elkarrizketa posible guztiak taula txiki batean jarri ditugu, iruzutabetan, kendu ditugu bakarrizketak, norberak bere buruarekin egin dituenak. Eta orduan, geratzen zaizkigu iruzutabe. Lehen zutabean, 2 lagunen arteko kombinazioak, bigarren zutabean, 3 lagunen arteko kombinazioak, eta 3. zutabean, 4 bizukideen arteko kombinazio bakarra. Denak elkarrekin daudenean afaltzen ari bidez. Kombinazio posible guztiak 11 dira. Eta kontua da, eta hau da garrantzitsuena, D letra dagoen guztietan, David dagoen guztietan,
ezin dela euskaraz egin komunikazioa egongo bada. Eta ikusten duzue, D letra, David, 11 kombinazioetatik 7 dagoela. Hau da, bakarrik egongo da komunikazioa euskaraz pisu honetan David ez dagoenean. 11 kombinazioetatik 4. Etxe honetako ezagutza maila beraz, 175 da, oso altua. Bakar batek, Davidek ez dakilako euskaraz. Baina naiz eta David bakarra izan eta 125 besterik ez izan, erabat baldintzatzen du euskararen erabilera etxean, eta horregatik gehienez ere erabilera izango da 136. Hau da, David espada euskalduntzen, bakarrik baldin badaki gaztelaniaz, edo beste modu batera esan da, elebakarra edo monolingüea bada, eta hori horrela den bitartean, elebidunak diren beste 3 ez die utziko euskaraz egiten, eta bere hizkuntza bakarra gaztelania inposatuko. Eta esperimentu honetan erabili dugun formula Euskal Herriko datuekin egiten badugu zer gertatzen da. 3 milioi lagun gara Euskal Herrian eta 130 elebidunak gara. Teoria matematikoak aplikatuta, zenbat erabili daiteke gehienez ere euskara? Ez duzu ezin nintzu. Matematikek esaten dute euskara kalean gehienez ere erabilia dela 6. Eta lehen esan dugu, benetan 15 dela. Beste modu batera esan da. Matematikek esaten dutena, baina askoz gehiago erabiltzen dugu euskaldunok euskara. 3 ondorio amaitzeko. Lehenengoa. Erabilera maila beti da ezagutza maila baino txikiagoa. Inoiz ez da izango handiagoa eredua. Bigarren ondorioa, euskaldunok oso leiala gara euskararekiko. Euskararen aldeko diskriminazio positiboa egiten dugu, gure arteko harremanak sustatzen ditugu, nukleo kultural eta lingüistiko konpaktua bilatzen dugu. Eta hirugarren ondorioa, euskaraz ulertzen ez duenarekin ezin dugu euskaraz egin. Eta bakatuko didazu, asko gustatu nahi zelako, baina behintzat hau azaldu dizuet. Eta ezagutzen etzen duten orain ezagutzen duzuen, nik uste dut bombillaren bat piztuko zela, eta zaldak azaldu ditu. Ezkarrik asko. Baina adierazgarria ere izan da. Iker Martínez de Lagos orain topaguneko idazkariak hartuko du hitza. Txeratunaz gogoekin handarrak egaran partean zuteko, gero, bote bat antzen zuteko. Lehenengo eskerrik asko gonbidatu gaitu zuelako gure iritziaren moteko. Saiatuko gara labur samar eta egin samar egiten kontau nahi dira. Nolabait, erreztu didate bidea, parte batean Landerrek eta beste parte batean Miren Azkaratek ere bai. Miren Azkaratek hitz egin duelako gizarte atxikimenduari buruz, eta guk maila handi batean horretan egiten dugulako lan, ez? Nik uste dut hemen gauden gehientsuenak ere horretan egiten dugula lan, eta orduan nolabait bidea erreztuta utzi dugu. Nik ordezkatzen dut topagunea, 27 urte daukan gizarte mugimendu bat da, esperientzia bat metatuta duena, Landerrek eta ondo ezagutzen dute parte direlako bai, eta Bizarralekoanek getxon egiten duen bezala, beste herri askotan bai antzeko esperientzia da oso lako. Momentu honean harrapatzen gaitu, egiten diren galdera potoloek, bai, gugazkenen urtea gogoeta batean pasado gulako, apur bat gurren urtetarako oinarriak zehazten, eta seguramente gu bakarrik ez, nik uste dut gizarte movimentuan eta euskararen gizarte movimentuan momentu honetan osnak eta nahiko sakonen ari dela jende asko, eta orduan momentu hona dela galdera potoloak egiteko,
ez da, erantzunaren potolo bat izango diren, baina nahi aldago bintzat.